Nosotros vamos a seguir ahí presionando primero a nuestros alcaldes, Luki, Serrano y Koldovique, y de ahí para arriba. Así que venga, nos vemos. Eskatzen ari gara da aldundiari, bidesarien sistema kentzeko, bertan behera usteko, eta bidegabeki 2018tik kobratutakoak itzultzeko ere eskatzen ari gara. Eta deskargago kasu konkretu honetan, ikusten dugu berri ere garrabilariak zigortzen dirala, ze garrabilariak 5 euro ordaintzen ditu, autoak 2 erdi ordaintzen duenean, ez? Eta gainera, garrabilariak ezin du deskargako bidezarra erabili, debekatuta daukatelako kamioiek, handi pasatzea. Orduan betikoa, esaten da garrabilariak ezinbestekoak direla gizarte honetan, lan beharrezko lan egite dutela, baina gero etzai laguntzen, ez? Eta oztopoan jartzen zaizkie, edo bidezari berriak. A626 plataformaren partetik mila esker gerturatu zareten guztioi, guztio gara kaltetuak, eta ikusten duzue guztion artean talde handi bat osatzen dugula. Beraz, eskerrik asko etortzeagatik, bai zuei, bai 3 taldeko lankidei ere, eta hurrengo batean espero zaituztegu. Segi sare sozialetan gure berri izango duzu eta mila esker, eta ez, peajerik ez!